Nire aitite kartzelatu zabienean, zeuko zen lau seme alaba, Imanol, Peli, bestia zen Nikola eta Iñaki. Lau seme alaba. Bastante adineko zian. Neusize esan Imanol, habe kartzelatu zabien, Imanol, eta gero zan aite 18 urte, Eimarri. Han mobilizu zabien, tropa frankistak 18 urtekin. Derri hortute, eta panorama ikusgarria. Aitite ekartzela, zeme bai, beste mohoni zute, eta bestie amasei eta amairu urte, beste zemiek. Detzien, etxien bizi ziren tia batekin, tia Joseparekin, baina bakarri inundi ez eukien ogibidi. Abandonatu da suerte ezaten da moda. Eta basarrie aparte sakeau. Ego zan apurre, sakeau.